Naiz da jende askok ez duen. Igual, kontutan eukitzen, sagardoa egiteko, sagarra behar direla, eta sagarrak izeteko, sagarrondoak ere zaindu behar direla. Sagarra lehi sortzen juten dira, segun ze udara, ze eguraldi egiten duen, jakin behar da, gero da horrek zer ikusi izango dula, bai, bere euski asko baldin bada, gehiegi gabe noski baldin bada, beti ere frutantzako onuragarria dela. Jarriko genduke, urrien lehenengo astea, behintzat, fetxa data egokila bezala, sagarra biltzeko. Hoi ja, tolareta iristea, bai, zakutan edo bai, librean, kranelean, eta guk egiten duguna da, hemen, etxe ondoan, ja, tolare baino leheno, sagardotegian dagonean, egin behar dau garbitu. Eta baita ere, gero sagarroi, egin behar da pixkat klasifikatu. Denak ez dielako etortzen, egoera ononien. Berizkito egin da gero, hortikan goaz, matxaka, sagarra txikitzea, esango genduke. Sagarra txikitu, gehiagi txikitu gabe, guk tolare tradizionala daukagulako, baina bai, bere tamainan puskatu eta tolarera. Hori, daukagun patxa deitze joan hori, pulpa hori edo patxa deitze joan horrek, egunero, egunian 3 edo 4 aldiz, moztu behar dut eta mugitu behar dut. Tapa altxa, mugitu moztu bultan, gainera bota eta berriro zapaldu. Hortizeatea dugu, hortikatea dugu, sagardua, muztioa, gozo-gozua. Egite dugu, hartu, eta kupel batera gota lehenengo. Txotxekaradian, jendiak eateun sagardua hila da, 2 hilabete lehenagotikan, egin da dagona. Bitarte hortan, behar egiteu irakin bat eta, irakinek esan edo garbitzen dikuala, azukria alkoholetan bihurtzen edala, eta ja hil honen erdialde, urtarrilen erdialdetik aurrea, baino bati bat, otsailien azken aldeago, ja bukatuta bezala dazka horrek bere irakinek eta. Ja esango genduke sardu egina daula, boteleta sartzea, eta ja jendiak ean dezan, gozai. Txot!